eta bestea. Munduko berri geure begizik. Ikasleak bilatu behar dio bere bizitzari eta munduan duen tokiari zentzua. Horretarako hezitzaileek klabeak emango dizkio. Handik txikirik ez dago hemen, zango da hemengo. Helburu bakar iristea data, ez derrigor lehenengo. Bakoitzak dugun ahalmenaren arabera, guztiok ahal dugun martxan goaz. Nola gainditu lehen bidaien arrura, begirada bat kanpora botaz eta beste bat barrura. Barruan daramagun indarraz baliatuz, gizartea sakontasunean ikertzen dugu. Maiz arazoak partekatzean urritzen dira erdira tapozuneak banatuz gero bikoiztu egiten dira. Arazoak eta posuneak bere neurrian hartzen saiatzen gara, eta baita lorpenak konpartitzen ere. Zer mundu utzi, gure seme alabentzat, gurea berriz. Geuk zer izan nahi genuken munduarentzat. Erakutsi dizkiguten baloretatik gizartearen eraikuntzarekin konprometituak gaude.